Tartaro eta gizon txipi. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Basoan animali asko bizi da. Bizi dira ontzak, bizi dira azeriak eta bizi dira ere otsoak. Basoan bizi dira ere, ez gizaki ez da animalia diren bestelako izaki miresgarri batzuk. Haien artean, adibidez, tartaroa. Tartaroak gizaki baten itxura du, baina gizakia baino handiagoa da. Gorputza estalia du guztia hilez. Hau handia du eta hortzak gaizki jarriak. Eta kopetaren erdian begi bakarra du. Hori ez da ordea tartaroak duen konturik beldurgarriena. Badakizu ezer jaten duen tartaroak? Umeak osorik. Bai. Hala omen da. Elezarrak dio behin batean, basoan, bizi omen zela familia bat. Familia bat oso pobrea zena. Seme-alaba asko zituzten, baina dirurik ez. 8 seme-alaba zituzten, zehatz. Eta haien artean, 8. txikiena zena, gizon txipi. Deitzen zena, ura zen, azkarrena eta argiena. Egun batean gurasoek erabaki zuten, utzi behar zituztela basoan. Ez zutela dirurik argiei jaten emateko eta hantxe utziko zituztela. Bai, baso beldurgarri hartan. Eraman zituzten basora eta eskapatu ziren etxera. Hantxe geratu ziren 8. Beldurrez, ikaraturik, gaua iritsi zenean, hotzez eta entzuten zuten otsoa han urrutian. Ama zer egingo dugu? Gizon txipi orduan, zuhaitz batera igo eta hantxe ikusi zuen, etxe bat. Eta etxean, argia zen. Gerturatu ziren 8, atea jo zuten, kas. Nor da? Erantzun zien ahots batek. 8 nahi arreba gera eta gure gurasoek hemen utzi gaituzte eta emango altzen iguke ostatu. Orduan atea zabaldu zien, neska gazte batek. Eta esan zien, gustora emango nizueke ostatu. Baina ezinezkoa da. Etxe honetan tartaroa bizi da. Eta zuek usaintzen bazaituzte, jan egingo zaituzte. Ez diogu beldurrik tartaroari, esan zuen gizon txipik. Moldatuko gara. Etxera sartu ziren eta han nunbait izkutatu ziren. Handi gutxira iritsi zen etxera tartaroa. Atea zabaldu, usaindu, eta esan zuen, aurru saia dago hemen! Orduan neskak kontatu zion, baietz bazirela aur batzukan, baina ez jateko mesedez, gizajoak bakarrik zeudela eta... Jan egingo ditut bihar, larrutu eta jan egingo ditut osorik. Eta etxiko atea, giltza zitsi zuen. Ama zer egingo dugu, 8 tardarka eta beldurrez. Orduan, gizon txipik, begiratu zuen tartaroa eta lotan ikusi zuenean, hartu zuen burdin bat. Jarri zuen sutan eta gori zegoenean, zast! Tartaroaren kopetean sartu zuen, begi bakarrean. Tartaroak orduan, sekulako minez garrasika hasi zen, ezin zuela ezer ikusi eta ara eta ona. Baina atea itxia zen eta ezin zuten iesik egin. Zer egingo dugu? Ikusi zuten, kortan bazirela 8 auntz. Eta esan zuten, badakigu zer egingo dugun. Hil egingo ditugu auntzak eta haien larrua jarriko dugu eta auntzak bagina bezala aterako gara. Ongi da. Egin zuten, hil zituzten auntzak eta jarri zituzten haien larrua gainean. Eta hurrengo goizean, auntzak kalera ateratzeko garaia iritsi zenean, tartaroak atea zabaldu zuen. Eta jarri zen atean. Eta eskuekin ukitzen zituen 1, kanpora, 2, kanpora. 3, 4, 5, 6, 7. Eta 8. garaia iritsi zenean, 8. txanda iritsi zenean, nabaritu zuen zerbait desberdina zela. Gizon txipi zen, eta txipia zenez zintzarria ezin zuen ondo mugitu. Orduan esan zuen, harrapatu zaitut! Eta indar guztiz hartu zuen, baina gizon txipi bizkorra zenez, eskapatu egin zen korrika, eta tartaroa geratu zen larruarekin eskutan. Gizon txipi korrika, lasterka abiatu zen. Eta orduan tartaroa
oso gaiztoa zela, baino ez zela batere tuntuna, esan zuen, badakit zer egingo dudan. Kipi, aizu, irabazi duzu, sari bat dut zuretzat! Eta botazion, urrezko eraztun bat. Xup! Kipik hartu zuen airean eta behatzean jarri zuen. Eta orduan eraztuna, magikoa baitzen, hasi zen, hemen! Ai ama, nireak egin du, tartaroak orduan, harrapatuko zaitut, joango naiz zuregana, eta joan zen korrika, itxuan, baina belarrikin, bazekien nun zegoen Kipi. Orduan Kipik kendu zuen eraztuna eta zast, uretara bota zuen, eta tartaro eraztunaren atzetik, uretara. Eta uretan, ito egin zen tartaroa. Aupa, ongi! Pospozik jarri ziren denak. Joan ziren tartaroaren etxera. Hartu zuten, urrea, zaku batean sartu, eta neskari eman zioten, saritzat. Eta beste urre pixka bat hartu, eta haientzako hartu zuten. Eta horrela, amaitu omen ziren, etxe hartako miseria guztiak.